Lleidako herri honetan autobusik gabe geratu dira bihar Bartzelonara etortzeko eta azkenean Zaragozara eskatu behar izan dituzte. Izan ere, 1000 autobus baino gehiago etorriko dira bihar Bartzelonara manifestazioan parte hartzera. Bandera independentistak ere amaitu egin dira denda askotan eta gaur ikusten ziren balkoitan. Biharko manifestazioa gizartearen garaipena da. Alderdi politikoek ez dute antolatu, ez hori bakarrik ezin izan dute aldatu manifestazioaren leloa. Katalunia, Europako estadu berria horixe dio lelo horrek eta bati baino gehiagori buruhauste handiak eman dizkio lelo horren atzean joan behar izateak. Duran Lleidak esate baterako hasieran etzela joango esan zuen, baina orain itun fiskala eskatzeko joango dela aipatu du. Alderdi sozialistako lehen idazkariak atzo esan zuen manifestazioa gauza asko eskatzeko zela, ez bakarrik independentzia. Asamblea Nazional Katalana erakundeak antolatzen du manifestaziori eta bere presidenteak argi utzi du gaur zein den manifestazioaren helburua. Tothom que vindrà a aquesta manifestació que ho sàpiga ara que el comptarem com a independentista. No s'hi valdrà aquest intent de manipulació. No, no ho permetrem.